Puntutan, bakoitzak 2 bertso osatu arte egiteko gaia, honako hau da. Zuek bertso saio baten kantatu ostean, zintzo zatozte autoan, alkohol tantari probatu gabe. Segituan, alkoholemia kontrol batean geratu zaituztete, eta konturatu zeate, alkoholemia itera doan ertzaina seko mozkortuta dagoela. Hemen da polizia azeredua. Moskor egin da du bere burua. Honek ez daki ez nundan ere mua. Bera detenitu behar gauza segurua. Kontrolaren ondoan gugera gelditu. Hori hola egin da babegu meritu. Eta bera ardotan ezin da kabitu. Gutxinez zazpilinkas jaedanak ditu. Ertzainak berak du tarjeta gorria. Honekin beldurtuta daukagu herria. Kontxo egoera utze parregarria. Guazen denak berakin busti ez darria. Berai egin beharko guk alkoholemia. Badaukarek egin behar ta premia. Zu ikusita uste edu zera la mia. Gorri egin da dauka aurpegia. Gaurko ertzain hauek ez dabiltz batez zuzen. Obedegu berak inizketa orain eten. Olakok sinisteko kapazaen nintzen. Utzi dezagun bertan ta etxera goazen. Kontrola pasatzeko nun daukagu giltza. Eman aceleradoi ta hartza zuitza. Enea maia hori hain errez balitza. Sikira ertzainan eskea balitza.